Gaurko elkarrizketan Txingudiko Bertso Eskola zarituko gara eta horretarako kameraren aurrean Igauri Lopetegi eta Adrian Arruti dauzkagu gurekin eta ikasturte hasierari nola ekingo dioten aipatuko dugu datozen minutuetan. Eta berez, elkarrizketarekin hasteko jakin nahiko genuke noiz eta nola emango diozuen hasiera ikasturte berri honi Txingudiko Bertso Eskolan. Bertso Eskolak urrian hasten dire, urriko lehenbizkastetik aurrera, ezta? Eta, hor abiatuko ditugu gure Bertso Eskolak, izango direna 5 dire printzipioz. Aurrera gazten Bertso Eskola, gero nagusiagoena edo hasi berriena deitzen dioguna bertsoarekin jostatzen hasteko, bertsoa zerren bertsoa nola egin ikasten duen taldea eta idatzizkoarekin edo abiatzen dena gehiago eta bat-bateko taldea dugu bestetik, bat-bateko Bertso Eskola esaten dena. Hor hasi berretatik bat-batean euren kabuz egitera pasatzeko pausoan dauden horiek, hor aritzen dire. Gero bestetik badira bertso tailerra ere bai, antolatzen dutuna hainbat ekimen bertsoarekin lotuak ikasturte osoan zehar, izan daitezkenak Bertso Eskolen eguna, bertso bentariak egin dire junden urtean, baita ere omenaldiak eta kantaldiak eta abariko azabali dago, edozein berez badire bat jarduera egiteko. Eta gero Adri honetanik parte hartzen dugun nolait ikasle edo eran Bertso Eskola dela jaizudiakoa, bat-batean aritzen gerana eta urte batzuk lamazkigunak bertan aritzen gara. Eta ez dakit aurtengo ikasturtera egira, nobedaderik duzuen edo berrikuntzarik beste urteekin alderatuta? Berrikuntzarik bere horretan ez, urtero bezala 5 Bertso Eskola horiek eskaintzen ditugu, baina berrikuntzetako bat berrikuntza baino berezitasuna izan daitekena da, zeharo eskaintzen gatzaiela hartzailei. Orduan, etorri daiteke hemen ikaslearen arabera, profilaren arabera ere diseinatuko dugu beharko balitz Bertso Eskola ezberdinen bat. Izan aurren Bertso Eskola potente xamarra delako eta Bertso Eskola bakarrarekin aski ez delako, zabaltzeko aukera ere edukiko genuke, edo beste hartzaile batzuk heldu balira ez bakarrik bertsotan aritzeko edo bertsoaren sorkuntza nola egiten den ikasteko, baizik gero baita izan epaile lanetan aritzeko edo gai jartzaile lanetan aritzeko edo egon daitezken interesa eduki dezaken horrek ere edukiko du abagona nahi izatera. Azken finean, hori askotan bertso tailerretik abiatu dugu, iaz ere egin duen beste zenbait ikastaro bertso jarriekin zer ikusia zutenak, baina, guk ere nolabait Txingudiko Bertso Eskoletan eskaintzen ditugun 5 Bertso Eskola horietaz gain ere Irunabarrek eskaintzen ditugu beste zenbait tailer eta ikastaro. Horixe da, eta esan dezakegu laburpen moduan, esan duzuen guztiarengatik, maila guztietako ikastaroak dituzuela, ez? Bai, oraindik bertsotan trebatu ez direnentzako eta baita jada maila bat dutenentzako, baina oraindik ere hobetu nahi dutenentzako, beraz, ez dagoela bertsotan aritzeko itzangiarik, ez da? Gogoa baino, ez? Saiatu nahi eta listo. Hori da, eta ez dakit alde horretetik indartu nahiko zenuketen edo pixka bat sendotu nahiko zenuketen talderik dagoen, hau da geroz eta jende gutxiago duen talderik, edo kontrakotik geroz eta arrakasta gehiago duen talderik, eta esan dezakeguna orain modan dagoena edo hor nolabaiteko igoera nabaritu duzuen talderik duzuen. Egia da azken urteetan, Bertso Eskola ere, bintzatu urte deixente dara matzagunon artean ere, zartzen goazela, eta Bertso Eskola hori geroz eta handiago izaten da. Jaizubian ere, ez da bakarrik Txingudin, Irun Hondarribi Hendaya edo inguruetako
bertsolariak datozela, badatoz ere beste kide batzuk urrutiagotik datozenak eta nahiko talde txukuna dugu, askotan dozena bat lagun ere bildu izan gara, baino horretaz gain, azken finean bertsoa transmisioan oinarritzen den neurrian ere gazteagoi begira ere gustatuko litzaiguke gazteak ere gerturatzea. Horrek esan nahi bai luke nolabait osasuntsu gaudela. Eta bideo horretan, gehorik azalduko segurazki hobe, baina eskualdean ere badire bertsozale elkarteak badu eskolara autorekin hitzartua zenbait bertso eskola emateko aukera, eta haiekin batera ere ikasle berriak heldu balira eta guretzat zorra jarri beti da pozgarri hori. Bai, hori garrantzitsuena da, hori transmisioa mantentzea eta bermatzea nola ere, badirela, gu baino gazte badiren eta gogo igualtsuakin animatzen diren gazteak edo ez gelditzeko, batean bertsolari gaztean 30 urte dituela eta ez dugula zeineri eskaini hori. Oraingoz bere zaraz hori ez dugu, baina guri komeni zegoen eta bertsoa osasuntsu mantentzeko komenigarria dela da, hori eskoletatik abiatzen diren ekimen horietan eskolan bertsolaritza bat dutenak, bertsometa eta jauzi hori egitea eta animatzea egungo bertso eskolan ere parte hartzera eta pixkana bertsolari bilakatzea horiek ere, eta hori errelegoa edo baino belaunaldi hori ere txertatzea jadanik bagoden horietan. Eta aipatu dezakegu, esan dugu guztiarekin ikasturtea urrian hasiko duzuela, baina hala ere naiz eta ikasturtea jada hasita egon elkarrizketa hau argitaratzen denerako, oraindik norbaitek interesa izango balu, tokia egingo zenioketela, ezta? Bai, guk nolabait Irunabarrek ez ditugu, Irunabarrek eta Txingudiko bertso eskolek ez dute sekula aterik izten. Egia da ikasturtea hasi eta bukatu egiten dela, baina horrek ez du esan nahi hastapenetik hasi ez den horrek ez duela lekurik izango duen urtera arte. Beti funtzionatu dugu horrela. Makina bat aldiz ikasturteak hasi ditugu oso kide gutxirekin bertso eskolaren batean, eta gerora bertso eskola hori txukundu egin da. Jende gehiago gerturatu delako, izan erabiltzen ikasleak bere ingurua animatu duelako, edo besterik gabe mapata ematera diren sateliteak tarteko. Eta ordunateak ez daude sekula itxita. Udaran ere elkartzeko ohitura izan dugu beti, bereziki jarduteko bertso eskolan elkartzeko ohitura izan dugu beti ostegunero, eta horrek ere ez du etenik, atak beti daude zabalik. Eta alde horretatik ere, aipatu dezakegu, bertsolaritza sustatzeko hainbat ekintza antolatzen dituzuela urtean zehar, honek ere jarraipena izan dezan, ez? Hau ere garrantzitsua izango da, imaginatzen dut. Bai, hori gero aipatu dut egin izan diren kantaldia, bertso bendariak eta azkenean bertsoa jendearekin konektatzen zaituen zerbait eta komunikazioa bertsolariaren eta publiko guzti horren artean. Hori ere egun nolabait plazaratu behar dugu, ezin da ditu bertso eskolan bertan, eta hainbatean ere horrek egiten du ateak zabalik mantentzea eta mantendu behar izatea baitan. Jendea animatzen da, jendeak entzuten du eta esan du, nik ere neut parte hartu honetan. Azkenean ez da ikastaro bat bezalakoa eta nahi dut atera titulu hau, edo nahi dut egin denboraldi hau kilontan honekin edo horrela, ez da nolabait jostatzeko ekimen bat, eta gure jostatzen gara kanpora begirako ekimen horiek egiten, eta jostatu nahi duen oro baita ere gonbidatu dago. Orduan lotuak efazten, bi horiek. Bai, eta hoxe, gero guk ere nolabait gure beharrak edo asetzen ditugu maiz jende aurrean, izan urtetan Kabigorrin edo Mugaran egin ditugun bateko saioekin, eskualdeko beste eragileek edo beste jai batzordeek eta bertso saioak eskatzen dituztelako, Iruneron edo hitzan ere hilabetero bertso sortak argitaratzen ditugu, nolabait irisgarritasun hori badugu eta gure jende aurrekotasunareko premia hola ere ase egiten dugu, eta
eta eskatzen dutenaren arabera ere ematen saiatzen gara. Gero, 11 ekimen ezberdin daude. Bertso saio musikatutan ere murgildu ginen orain dela urte eta erdi edo. Horrek ere ez du etenik, ari gara honezkero beste zenbait eragilerekin etorri daitezkeen ekimenetan eta parte hartzeko hala eskatuko baligute eta irisgarritasun hori beti egon da eta beti egongo da. Eta elkarrizketarekin amaitzeko galdetu nahi nizuen, hori beti ikasturte bat hasten denean helburu batzuk jartzen dizkiogula gure buruari orokorrean, eta ez dakizzuek ere zuen buruari helbururen bat jartzen diozue, hau da Txingudiko bertso eskoletan ikasturte honetan zehar edo ikasturte amaierara begira helburu finkoren bat baduzuen edo nahirik buruan. Helburua jendea sartu den bezain edo kontena bat etzea bertso eskolatik. Ez da berez aritzearekin maila beti hobetzen da, baina helburua ez du zertan hori izan. Izan daiteke hori pertsona nahi dut ezagutu gehiago bertsoa, sartzen da, ezagutzen du ez dakitze, eta nahiz eta maila berean mantendu konten dago eta gurekin harremana mantentzen baldin badu, guretzat hori nahikoa da, ez du zertan taldea handitzea eta ezagutzera ematea beti da positiboa eta normalean hori taldea osasuntsuago egotea, hori gure helburu bat, barne helburu bat edo, baina ez du aber aurten lortzen ditugun bost ikasle gehiago, aber aurten lortzen ditugun saio gehiago. Berez, hori norbere realizaziorako edo tresna denez, etortzen dena konten baldin badago eta bai irakasleak eta bai gainontzekoa konten baldin badaude, niretzat behintzat helburua beti dago. Bai, azken finean gure gana gerturatzen den orok osatzea eta horrekin batera berako osatzea da helburua. Gure saioak doakoak dire, guk ez dugu inolako matrikulazio ekonomikorik egiten, beti ahalegintzen gara egon daiteken ikaslearen araberako programa bereziak eta egiten eta beti ere goxotasun eta erosotasun baten barruan. Hoi da helburu bakarra, ez dago besterik. Esandakoarekin geldituko gara bikote, espero dugu elkarrizketa honekin norbaiten interesa piztu izan abertsolaritzarekiko eta zer moduz doan aurtengo ikasturtean. Mila esker. Zuri.